Puntuala hasiko gara, puntual iritsi zaretenengatik. Lehenik eta behin eskerrik asko, etortzeagatik eta parte hartu. Gero bigarrengo zatian, asmoa da solasaldia edo hizketaldia sustatzea. Mahai inguru honen helburua ere, denon arteko eztabaida bat sortzea da, beraz animatzen zaituztegu, galderak egitea, parte hartzera, eta esku altxatzera, eta txandak hartuko ditugu, eta itzulpena daukagunez, bakoitza nahi duen hizkuntzan edo seguruen sentitzen den hizkuntzan hitz egin dezake, bale? Hau esan da gero, hemen batzuk gaude, baina orain mundu digitalean hain potente dagona, mundu digitalean ere beste parte hartzaile batzuk edo publiko bat ere hortik egongo da, horregatik teknologia guzti hau. Eta, hizlariak aurkeztuko ditut, nire ondoan Alazne Irigoyen, Juan Aranguren eta Miren Manzisidor. Alazne genero berdintasun arloan espezializatua dago, unibertsitatean dago, doktorego tesia egiten ari da, ikasketa feminista eta genero arloan, eta zuzenbide filosofia. Hauen inguruan. Bestetik ere, aktivista ere bada, Young Feminist Europe erakundean. Bestetik, Juana emakume eskubideen defentsan espezializatutako abokatua da, aurreko iraila arte aktibo egon zen, aktibo abokatu bezala, baina jarraitzen du aktibo egoten beste hainbat eremuetan, bereziki Plazanderok plataforma feministako kide da, eta Donostiko emakumeen etxea kudeatzeko udalarekin batera, kudeatzeko sortutako elkarteko lehendakaria ere bada. Eta azkenik, Miren Manzisidor, gizarte lan ikasketak egin zituen, espezializatua haurren babeseko masterra egin zenuen, eta 2001-etik Donostiko udaleko gazteria sailan dabil, teknikari moduan. Gaur egun plan estrategikoaren diseinuan, jarraipenean eta ebaluazioan dago buru belarri, eta azken urteetan berdintasun saila eta gazteria sailaren arteko elkarlanean ere hor dabiltza berdintasun ikuspegia eta ikuspegi feminista gazteriako politiketan txertatzen, ez? Ni neu ere aurkezpen txikitxo bat egingo dut, ahaztu egin behar zitzaidan, Ana Txurruka naiz, eta Donostiako udaleko berdintasun sailan genero berdin eta belaunaldi ezberdinen hainbat aspektu eta berdintasun horiek lantzeko gai hau txertatu izanagatik, 2030ko plan estrategiko honetan gai garrantzitsuak dira eta zentzu horretan poztekoa da ikustea gai hauek estrategia horretan daudela.
Eta, niretzat baita ere plazer handia, bai Juan Aranguren eta Miren Manziesidorrekin, eta baita ere zurekin, Ana, espazio honetan kointziditzea, izan ere, ikusiko zuen bezala haiek ere ibilbide potentea eta luzea dute bai mugimendu feministan eta beste arloetan, hasik zuekin pozik eta konpartitzeko eta zuetaz ikasteko irrikitan nago. Anak eskatu zian nolabaiteko sarrera egitea eta nik oso modu oroko. Agian datu orokor batzuk emango ditut eta ideia batzuk izango ditu. Jakin badaki handiak izan ditugula, azken hamarkadetan eta azken urte hauetan, baina jakin badakigu asko dagoela oraindik egiteko, bestela ez ginateke hemen egongo honen gai hauen inguruan hitz egiten. Eta aurrera pauso handia horiek eskertu behar dizkiogu mugimendu feministari eta berdintasunarentzat lan egin izan duten pertsona eta gehien bat emakume guztiei, eta hori nik uste dut garrantzitsua dela azpimarratzea, batik bat. Eta gai honen inguruan hausnartzeko ideia bat plazaratu nahiko nuke datu orokorrak eman baino lehen, bai? Eta azken hamarkadetan eta gizarteak berak ikusten dugu nola aldaketa ezberdinak ematen ari diren, bai? Gure jendartean, bai sozioekonomikoki, bai politikoki, eta zentzu horretan uste dut oso adi egon behar garela, genero berdintasuna edo desberdintasuna nola islatzen den esparru berri horietan, bai? Eta adibide bat jarriko dut ideia hau azaltzeko. Azken urteotan, batez ere esan dezakegu azken 10 urte hauetan, inkluso digitalizazioa adibidez, bai, asko garatu da. Esparru berri bat dugu, adibidez gaur egun baita ere hitzaldi hau streamingen bidez ikusten ari dira hainbat pertsonek, eta esparru honetan ere, genero berdintasuna edo desberdintasuna modu espezifiko edo forma ezberdinetan islatu daiteke, bai? Eta orduan, garapen guzti hauei ere nolabaiteko arreta eman behar diegu, bai? Berrikuntza arloan, digitalizazioan, gertatzen ari diren aldaketa azkar guzti hauetan, begiratu behar dugu nola garatzen den genero berdintasuna edo desberdintasuna, agian modu ezberdinetan egiten gertatzen da edo agian modu desberdinetan, ez? Eta agian Mirenek gero komentatuko du, ezakit, digitalizazioaren arloan eta sare sozialetan, bai, badakigu indarkeria matxista ere ematen ari dela, ezta? Eta indarkeria matxista hori agian beste forma batzuk hartzen ditu, eta nik uste dut oso adi egon behar garela, eta 2030ko plan estrategikoa garatzerako orduan, etorkizuneko erronka ezberdin eta eremu ezberdin guzti horien inguruan hausnartu behar dugu, bai. Genero desberdintasuna nola islatzen den hausnartzeko eta ikusteko, bai. Eta zentzorretan, ikerketaren garrantzia guztiz nabaria da. Datuak behar ditugu, jakintza behar dugu esparru berri horietan genero berdintasuna nola islatzen den jakiteko. Datu konkretu batzuk esan baino lehen baita ere beste ideia bat azpimarratu nahiko nuke, Ana. Emakume eta gizon ezberdinen esperientzia eta testuinguru ezberdinak kontuan hartu behar ditugu. Bai, genero berdintasunari buruz hitz egiten dugunean tendentzia bada, emakume, gizon, binari horretan hitz egitea, baina emakumeen artean aniztasun handia dago baita ere, eta konturatu behar gara bizi esperientzia eta testuinguru oso ezberdinak daudela. Bai, orduan, 2030ko erronkei eta etorkizuneko erronkei aurre egiteko begiratu beharko diegu, bai, emakume, talde ezberdinen esperientzia ezberdinei eta bar, bai?
Izan ere, ziurrenik, badakigu agian emakume txuri batek izan ditzakeen arazoak ez dira berdinak izango, bai, agian migratzaile den beste batena, zahar, gazte eta abar, bai. Orduan hori estrategian oso garbi eduki beharko genukeela uste dut. Bai, uste dut agian Joanak gero hitz egingo duela bai Donostiko egoerari buruz gehiago, baina nik Euskadiko datu batzuk hartu ditut nolabaiteko sarrera emateko solasaldi honi, eta desberdintasun, genero desberdintasun asko ikusten ditugu Euskadin, bai? Eustateko datuak kontuan hartuz, bai, generoa eta nazionalitateari dagokionez, ikusten dugu, bai, nazionalitate ezberdineko pertsona asko badaudela Euskadin, eta hauen jatorria ezberdina da baita ere generoari begiratzen diogunean. Adibidez, Hego Amerikako migranteen taldean emakumeak dira gehiengoak, bai, eta adibidez Magrepetako herrialdetako migrante edo pertsonen artean gizonezko gehiago aurkitzen ditugu, bai. Generoa eta lan merkatua klasiko bat da, ez da? Badakigu emakumeak ez gaudela berdin posizionatuta lan merkatu formalean o informalean gizonekin konparatuz, ez da? Bai, langabezi tasa asko handiagoa pairatzen dugu, baina arazoa orokorragoa da, inkluso lan baldintzetan, bai, kontratu moten arabera, lan partziala edo jornada kompleta ez deritzena, eta lan baldintza guzti horietan ezberdin kokatuta gaude, eta datu horiek kontuan hartu behar izan ditugu, bai, onaino ailegatzeko eta etorkizunean kontuan hartu beharko ditugu. Eta hala eta guztiz ere, badakigu azken hamarkada hauetan emakumearen presentzia lan merkatuan izugarria zidela, baina oraindik ez gaude parekide, ez gaude berdin. Inkluso lan merkatuan baita ere lan kontratu gabe dagoen gehiengoa badira emakumeak, eta emakume horien artean migranteak badira, gehien batik bat lan kontratu gabe Euskadin lan egiten ari direnak. Orduan, errealitate hori hortxe dugu, eta Donostin ere islatzen da. Eta, ez dut, generoa eta adinari dagokionez, baita ere badakigu ezberdintasunak daudela, eta Euskadiko biztanleria zahartzen ari da, zaharkituta dago, eta tendentzia hau badirudi gero eta handiagoa dela, eta adinari begiratzen baldin badiogu, baita ere emakumeak nagusi dira talde honetan, 65 urte baino gehiagoko talde horretan emakume asko aurkitzen ditugu, eta gaur egun emakumeen 25, 65 urte baino gehiago baldin baditu proiekzioa 2031-arako bada 131 baino gehiago izango dela, bai, emakumeen artetik 131 izango dira adin tarte horretan kokatuko direnak, bai, beraz, adin horietako emakumeen lehentasunak eta behar horiek kontuan hartu behar izango ditugu, bai, erabaki publiko eta estrategia politiko eta publiko guztietan, etorkizunari begiratzen baldin badiogu. Eta datu gehiago ditugu, baina ez dut gehiago horretan landu naiz, uste dut izango dugu aukera, bai, gero gehiago komentatzeko, baina bai beste ideia bat azpimarratu nahi nuen sarrera hau bukatu baino lehen. Eta bada, genero mainstreamingaren beharra, ez? Edo genero zeharkakotasuna euskaraz, ez? Hau zer da, agian ziurrenik gehienek ezagutzen duzue, baina bada erabaki prozesu politika publiko guztietan generoaren dimentsioa kontuan izatea. Bai, adibidez, politika publiko bat egin baino lehen egiten dugunean, eta gero, bai, ebaluaketan eta jarraipen horretan. Generoaren dimentsioa kontuan hartu behar da alor guztietan, generoa guztiz transversala delako. Claro, hau adibidez, bai, gaur Donostiako estrategiako bulegoko 2030ko plan estrategikoari buruz hitz egiten ari gara, eta hitzaldi ziklo bat egiten ari gara, ez da?
Eta itzali ziklo horretan, hainbat gai buruz hitz egin izan dugu, bai, uste dute etxe bizitza, mugikortasuna, berrikuntza eta bestelako gaiak jorratu ditugula itzali ziklo honetan, bai. Guzti horietan, generoari buruzko hausnarketa bat egon behar da, bai, adibidez, berrikuntzari buruz hausnartzen genuenean, bueno, edo zutenean, ez, beste kideek, ez, aipatzen zuten baita ere ikertzaileen egoera eta lana eta klaro, adibidez ikertzaileen egoera ez da berdina emakumeentzat edo gizonentzat, bai, orduan ikertzaileei buruz orokorrean hitz egiten dugunean, bai dimentsio hori kontuan hartu behar dugu, eta hau da adibide bat bakarrik, bai, baina arlo guztietan egin beharko genuken zeo zer da. Eta zentzu horretan, bai, nire iritzia plazaratu nahi nuen, estrategia edo, politika publiko bat egiterakoan, dimentsio hori kontuan hartzen ez baldin badugu, ziurrenik porrota izango dugu, bai? Ez gara guztiz ondo egokituko biztanleriaren beharrei. Izan ere, emakumeok ehuneko 50 edo inkluso 52 gara, ez da? Orduan, bai hori oso presente izatea garrantzizkoa deritzot. Eta beno, honekin ikuste dute ideia batzuk plazaratu ditu dela, eta besteen aurkezpenak ere entzuteko irrikitan. Ados, eskerrik asko, Anazne. Bueno, pixka ja gaia. Emakumeen egoeraz berdintasunaren bidean, berdintasuna lortzeko oso gai zabala da, horregatik 4 puntu nagusi emango ditut, badira auzi batzuk, Alaznek jadanik aipatu dituenak, zenik sarrera gisa, esan nahi nuke, emakumeak ez garela kolektibo bat besterik gabe. Gu gara biztanleen erdia, eta Alaznek esaten duen bezala, politika publikoak egiten direnean, kontutan hartu behar da, adintarte guztietan, neskatilak garenetik, aurrak garenetik, eta heldu arora iritsi arte, eta adineko pertsonak ere bai, erdia baino gehiago, biztanleen artean gu emakumeak gara. Eta erdi hori prekarizatuagoa dago, diskriminatua dago, lan okerragoak ditugu, soldata aparagoak ditugu, zaintza lanak gure gain daude, eta soldata arrakalare sufritzen dugu indarkeria matxista ere bai. Beraz, lehen puntuan, nahi nuke flash batzuk eman, ze 10 minutuan emakumeen egorari buruz hitz egitea, gauzatxo batzuk gutxienez esango ditut. Lehen da bizi, oinarrituko naiz emakumeen egoeran munduan. Badakizuenez, ONU, NBN partearen badu batzorde bat, eta datuak ateratzen ditu, prestakuntza arloan, gomendioak egiteko ere estatuari diskriminazioaren kontrako politikak aurrera eraman ditzaten, eta horrela hainbat datu ezartzen dira, hau da, emakumeak munduan, gizonen aldetikan indarkeria matxista eta indarkeria sufritu dutelako, baita ere, COVID-aren ondorioz, boskoiztu egin dira, erakundetara egiten diran deiak indarkeriaren matxistaren inguruan salaketa jartzeko. Horrek esaten digu, handitu egin dela indizio hori emakumeek indarkeria matxistak gehiago sufritzen ari dira. NBek esaten du, 127 emakume hiltzen
dituzte familian. Baita ere emakumean txurien tratan emakumeak eta neskak dira. Eta 2019an 5 emakumetatik bat ezkondu zen 18 urtetik aurrera. Bueno, esaten dute derrigorrezko ezkontzak direla, badakizu neskak saldu egiten dituzte eta behartu egiten dituzte ezkontzera. Eta 200 milioi emakumeek mutilazio genitala sofritu dute. Baina egoera honetaz gainera, hauek datu batzuk besterik ez dira, horretaz gainera feminismoaren laugarren olatua gertatu zen. Dakizuenez, lehenak gertatu zen 18. mendean, eta laugarren olatu hau, feminismoaren laugarren olatu honek bi ezaugarri ditu. Batik bat, nire ikuspegitik behintzat, eta teorika feministek ere erlasaten dute. Mundu mailako dimentsioa du, batetik, eta gainera badu bigarren ezaugarri bat, hau da emakume gazteak txertatu egin direla laugarren feminismo, ualde feminista. Hori ikusi izan da Espainiako estatuan azken mobilizazio 2020an milaka eta milaka emakume atera dira kalera, eta baita ere mobilizazio egon diren manadaren sententziaren ondoren eraso matxisten aurka. Feminismoak aldaketak eskatzen ditu, aurrerapenak eskatzen ditu, diskriminazioarekin bukatzea, baina baita ere erreakzioak sortzen ditu. Ze historian barrena, feminismoa gorakada izan duen bakoitzean, beti aurrerapenak egon diren bakoitzean, eskubideak lortzeko orduan gero mugimenduk egon dira ura oztopatzeko. Esate baterako, teorika feminista batzuk esaten dute, pornografiaren gorakada eta prostituzioaren gorakada gertatu dela, eta baita ere sabel alokatuak eta dominazioa bultzatzen dutenak, eta baita ere kuestioan jartzen dutenak, baita ere beste datu batzuk. Hau da, zalantzan jartzen dela eskuineko muturrak zalantzan jartzen du indarkeria matxista dagoen edo ez, esaten dute ez dela existitzen. Negazio edo ukatze prozesu bat baliz bezala. 2017 urtean, baina orain eskuineko muturrak ukatu egiten du indarkeria matxista dagoenik. Beraz gure ikuspegitik erreakzio horiek sortzen dira feminismoaren aurrerakadaren aurrean. Eta honekin esan nahi dut, feminismoak ez duela gradualki aurrera egiten, hau da, ez duela aurrera egiten denboraren poderioz, hau da, berdintasuna ez dator denborak aurrera egiten duelako. Batzuetan aurrerapena daude, beste batzuetan atzerakadak, eta uste dugu adi egon behar dugula atzerakadak gertatu. Hau izango litzake lehen puntua. Egoera globala bigarren puntu batean, aipatu nahi nuke Donostiako emakumen egoera. Datu hauek azken udal diagnostikotik jaso dira eta baita ere EAEko egoeratik. Donostian egiten den diagnostikoan esaten da, naiz eta Donostian asko egin den aurrera, oraindik ere tarte handia dagoela berdintasuna lortzeko. Eta datu batzuk ematen dizkigute. Esaten dute diagnostikoan oraindik ere pobreena garela, emakumeak. Feminismotik askotan aipatu da pobreziaren feminizazioaz, baina kuantifikazioa egiten denean hori egiaztatu egiten da. Beraz, emakumeek batez beste 10.000 euro gutxiago irabazten ditu gizonekin konparatuta urtean. Eta hori familia bakarrekoetan. Eta azpimarratu beharra dago, pobrezia larriak eragina duela 7,9 familia bakarrengoengan. Familia bakarrekoak esaten du, baina gehien badira ama bakarrekoak. Amatasunari buruz, diagnostikoan egiaztatzen da gainera, guk ditugula zifra apalenak estatuan. Euskal Herri mailan esaten da amatasuna hauteman egiten dela oztopo handi gisa emakume baten lan profesionalean, ezpaitako erantzukizun sozialak pertsonak zaintzeko denon artean. Eta gainera atentzioa deitzen du diagnostiko horretan, emakumeak garela prestakuntza maila handienak duguna, baina bestalde batetik gu analfabetoenak ere bagara, beraz bi muturretan gaude. Donostiarren emakumeen batez besteko errenta, emakumeen Donostiaren artean
€10.000 gutxiago da gizonekin konparatuta. Horrek ondorioak ditu, zailtasunetan, eta aukerak gutxiago ditugula etxe bizitza bat eskuratzeko, esate baterako. Indarkeria matxistaren kasuak diagnostikoak ematen digu 3.764 biktima dira indarkeria psikiko, fisiko eta sexualean. 2017an diagnostikoak 167 emakume hartatu ziren indarkeria matxistaren ondorioz, badakizute emakumeak joaten diran laguntza eskatzen duten emakumeen kopurua ez dela egiazko, askoz ere gehiago daudela. Segurtasunaren aldetik, gainera, diagnostikoan, jendeari galdetzerakoan, ikusten da asko egin dela aurrera, baina emakumeen 55%ak bakarrik uste du hiri seguru batean bizi garela. Honi buruz esango dut, Plaza Andreoken, nire plataforma duela urte asko, hiria debakatuaren mapa bat eraiki genuen, egin genuen, eta galtu genire emakumei ze lekutatikan ematen zien beldurra pasatzea. Hau da, puntu beltzak ditu genien, puntu gorriak, mapa hori edo detektatutako zona horiek gero emakumen eta hirien foroan landu ziren, eta hobekuntza handiak lortu genituen, esate baterako, egiako pasabidean. Puntu horiek orain kritikoak deitzen dira, udaletxeak bere gain hartu ditu, eta orain etengabe ari dira udaletxean lanean puntu kritiko horiek desagertzeko. Diagnostikoan gainera, enpleguari dagokionez, emakumeen enplegu tasa 12,3 dago, gizonekin konparatuz. Eta etxeko lanaren erantzunkidetasunetan, azterlan honetan ere islatzen da. Seme alaben zaintza, batez ere emakumei dagokiela. Eta 82,2, 7,8 aldean. Oso alde handia. Eta senideen zaintzan, batez ere emakumeek eskatzen dute eszentzia 79. Zinek eskatzen ditu ere larrialdi laguntza, batez ere emakumeak 77. Gaur irratian 70 esan dute. Gaur RGian ere bai, gehien bat emakumeak gera jasotzen dugunak, 56,6. Gero emakumeen pentsioak 690 euro txikiagoa dira, gizonezkoekin konparatuz. Eta gainera, badira beste emakumeen beste datu batzuk, emakumeak gero batez ere debus erabiltzen dugunak, autobusa, ze lan gehiago egiten ditugunez gero, gehiago mugitu behar dugu hirietan, eta askoz ere gehiago erabiltzen dugu garraio publikoa. Eta emakumeek egiten dugun ahalegina ere etxe bizitza lortzeko 10 aldiz handiagoa da. Naiz eta protagonismo handiagoa izan kulturan, kontsumitzaile gisa, 18,4 eskaintzen dira emakume artistei, kirol arloan ere azpimarratu egiten da emakume gutxi daudela kirol egituretan, eta amaitzeko esango dut, udal politika, hau da jendeak irizten du, hau da, 160 uste du, udaletxeak ez du nahiko egiten berdintasuna lortzeko. 133ak uste du baietz. Eta, 3. puntuan aipatu nahi nuke, egoera orokor hau larritu egiten dela pandemiaren ondorioz, noski. Estatu mailan egindako azterlan batek dioenez, emakumeak enplegua galtzeko aukera gehiago ditu, bere lan sektorea gehienak itxi egin baitira pandemiaren ondorioz. Azterlan horretan ikusten da, Estatu Espainiorreko amen bi eren etxean gelditu behar izan dutela, beraz, emakumeak aukera gehiago dute enplegua galtzeko. Emakumeak behartuta ikusi dute bere burua bere lanaldia murriztera, bere seme alabak lantzeko, eta aur eskolak ere itxi behar izan dira. Esate baterako Erresuma Batuan edo Alemanian eskolak irekiak utzi dituzte lan egiten zuten emakumeek zerbitzu esentzialen dena dituzten emakumentzat, hemen ez da aukera hori egon. Eta azterlan horretan ere egiaztatzen da esaten dugun guztia. Hau da, emakumeak dituztela etxeko erantzunkizun guztiak bere gain, eta emakumeak egiten dituzten lanmerkatuko esku hartzeak ondorio negatiboak dituztela diru sarreretan. Eta 8. puntuan
azpimarratu nahi nuke, txartze eta okertze horretan, emakumeek sufritzen duten egoeraren okertze horretan, COVID-aren ondorioz, Donostioan murriztu egin dira berdintasun politikak eta hori nahiko kontrasankorra iruditzen zait. Ze jadanik udal aurrekontua 0,hogeita batekoa baldin bada berdintasun politiketentzat 20 murriztu da bai 2019 eta bai 2020. Beraz, iruditzen zait onartezina. Eta beste gauza bat ere esan nahi nuke, Donostiako emakumeen etxeari buruz baliabide hau, etxea ezagutzen duten emakumeek uste dute baliabide funtsezkoa eta dela. Emakumeen etxeak planteatu zuen, 10 urte darama lanean, eta beharrezko ekipamendu gisa jozen aurreko plan orokorrean, abian jarri duen 10 urte, emakumeen etxea izan zedin motor bat berdintasun politiketan eta herritarrak sentiberatzeko eta kontzientziatzeko, beti ere diskriminazioarekin bukatzeko, eta norbaitek ez badu ezagutzen, emakumeen etxea, 10 urte daramagu lanean, etxeako kudeatzen du emakume elkarte batek horretarako sortuak eta Donostiako udalak organizazio mota honek, kudeatutako honek, oso ondo funtzionatzen du, eta gainera eredua izan da Euskal Herriko beste etxe batzuentzat eta estatuko espainolean ere bai, hau da, esportatu egin dugu eredu hau. Eta, 200 bazkide ginen duela 10 urte, orain 1500 bazkide gara, eta hala ere, oraindik ere okendo bederatzen gaude, oso espazio txikian, arazo asko ditugu, baita ere aireztapen arazoak ere. Leku txikia delako. Eta bukatzeko esango dut, emakumeen etxe egoki bat behar dugula, gaur egungo egoerei erantzuko diena, ekipamendu funtsezkoa eta oinarrizkoa delako, berdintasun politikak bultzatzeko, benetan baldin badago borondate politikoa aurrera egiteko berdintasunaren arloan emakumeen eta gizonen artean. Hori guk garrantzia ematen diogu bi zentzutan, adintarte bakoitzai bere berezitasunen edo garrantzia ematen, adintarte bakoitza behar dan momentuan bizitzen, eta baita heldutasun batea joateko lanketa hortan. Hori, batetik lan sektorial hori, propioa hor nerabe eta gazteekin egiten den lan hori, baino gero ere zeharkako politikak eta horiek denak saiatzen geha sustatzen, eta zentzu honetan aspektu batzuk gehiago lantzeko aukera izan dugu, beste hainbat baino, oraindik ere guk gazteria lege propiorik ere ez da hau, badirudi zerbait zirriborroaren bat edo badago mahai gainean, baina hainbat alorretan ez daukeu laniteko edo eskumen gutxi, baina zentzu honetan zeharkako politiken sustapenen berdintasun alorren egia da azkeneko urtetan desiente murgildu gehala, ikusten gendun, Alaznek eta Joanak eman dituzten datuak ere, azkenen errealidade hori, hezkuntza hori, hezkidetza hori trasladatzen dugu, eta hori belaunaldi transmititzen da, eta hori ez da egun batetik beste aldatzen,
eta azkenen datuak, haur nerabe eta gazteetan, berdintasunik ez da. Dijoazte, kontzientziazio mailan eta sentsibilizazio mailan hobekuntzak edo aurrera pausoak ematen die, baina oraindiken ezin degula berdintasun eta hitzein, ez? Orduan guk hor beharra, ez, lan egiteko eta zentzu hortan ikusten dugu alik eta azkarren hasi eta alik eta adinen txikiegagotik hasi, aldaketak eta aukerak handiagoak izan daitezkela, ez? Eta hor gauza da, hain dela 4 urte ere aukera eduki gendun, partida morea, aurrekontu partida importante bat txertatu zen gazteriko aurrekontuan, eta horrek ere, askotan gauzak egin nahi dituzu, baina baliabideak ere behar die, eta partida importante bat daukau, hain dela 4 urtetik, ona, berdintasun politikak eta berdintasuna sustatzeko, ez? Eta nik esan, ni naizela aditua, nik, pixkat, gazteekin egiten deulan, eta zentzu hortan, azkeneko 4 urtetan, nahi tokatu zait, berdintasun gaiekin, egin ditugun ekimen, eta gauza diferentetan, pixkat, gerturatze lan bat, sentsibilizazio lan bat, eta pixkat nik hortik hitzein goizuet. Eta, hori nahi nun zehatu. Nei hori konkretuki gazten berdintasunakiko, gazten errealidadea zein dan edo, galdetu diate, eta diagnostiko propioik eta Donostin konkretuki gazten inguruan edo ez daukau, baina gu askotan ekimenak martxan jartzeko garaien eta gazten euskal behatokira, Eusko Jaurlaritzatik, ez Euskadi mailan, edo baita estatu mailan ere egin daitezken ikerketak eta aztertzen ditugu, eta hor nahi nitun datu batzuk behintzat izendatu behintzat atentzioa eman diatenak edo garrantzi berezia iruditu zaitzkitenak, ez? Adibidez, estatu mailan, Injubek, estatu mailako gazten institutuak, iaz, 2008an intzun galdetegi moduko bat, edo ikerketa moduko bat, 6.500 gaztei galdetu ziren gai diferenten ingurun, denetik, hezkuntza, lana, isialdia, 15-29 urte bitarteko gaztei. Eta hor, atentzioa eman dit, edo nahi azpimarratzeko iruditzen zait, 83ak, adintarte horretan 6.500 horietatik klima aldaketarekin batera gai edo arazo larrienetariko bezala izendatzen dutela indarkeria matxistaren gaia. Gazteek beak identifikatzen dute arazo larrienetako bat bezala. Hori, dena den, portzentaietan emakumeak gehiago identifikatzen dute, azken finen gehien bat beraiek jasaten dutelako edo, ez? Eta gero, atentzioa ematen dit ere, 15-19 urte bitarteko adintarte hori, gehiago nerabe adintarte hori, dala gutxien jabetzen direnak genero diskriminazioaz. Osea, gero ja, adinez aurreago dijoaztenean, edo implikatzen dire gehiago, berdintasunaren alde, o lo que sea, baina adintarte horretan, jabetza edo desberdintasunarekiko gutxi. Gero ere beste datu bat, galdetzen zitzaien ere bi terminon ingurun, genero berdintasuna eta feminismoa. Eta hor, mutilak gehiago identifikatzen dira genero berdintasun terminoakin, feminismoakin baino. En cambio, emakumeak berdin identifikatzen dira batekin edo beste terminoakin. Jartzen da, 10 emakumetatik, 10 emakume gaztetatik 8 feministatzat hartzen dira, baina gizonak 5 bakarrik. Eta, en cambio, 7-8 berdintasun, genero berdintasunarekin. Horro indikan errezelok daude, ez dakit, feminismo hitz horrekiko edo, ez da berdina ere beste pauso bat, ez? Ikustet genero berdintasuna, berdintasun bat lortzea, baina agian, hau ja, dijoa pauso bat areago, berdintasun bate iritsi behar baldin bagea, privilegioak dituenak pixkat atzeare egin behar du, eta igual hor, ez dakit.
Eta gero ere, hori, askotan konpromisoa bai eta kontzientzia mailan eta badirudi aurrea indeula, baina gero errealidadean praktikan ez da ala isladatzen. Sexismoak jarraitzen dula. Esan dugun bezala, etxean, zaintzan, ereduetan, ez dakit, badirudi hitzeiteko momentuan edo kontzientzia mailan eta gauzak aurreatu direla edo konpromisoan badirudila baietz, baina gero praktikan eta gero Euskadi mailan Euskal Behatokiak ere 2 edo 3 urtez behin ateratzen du gazteen inguruko diagnostiko bat, kasu honetan ere 15-29 urte bitartekon datuak dira, eta hemen indarkeria matxista kasuen inguruan ere hitz egiten da, 1000 emakumetatik 9,2 salaketa jarri zula 2019ko datuak dira. Hori, 2009tik tasaik handiena Euskadin. Guatzen naiz 2017 7koa zan data, oan ja 9 salaketa jarri dute. Hori salaketa jarri dutenak. Eta hori, kasu gehienetan, gazten adintarte honetan izaten da bikotikidea edo bikote oia, edo portzentai batean ere, gutxiago dira datuak, ze kasu hortan suposatzen dut salature gutxigo salatzen dela famili barruko indarkeria kasuak. Eta hemen ere galdetzen zaie indarkeria mota ezberdinen larritasunan ingurun, eta horre ere pertzepzio diferenteak daude emakume eta gizonen arten. Adibidez, gogoz kontrako sexu harremanak izatea behartzea, hoi konsideratzen da larriena bezala. Edo etxetik irtetea debekatzea, hoiek, eta badirudi bi kontzeptu horietan, edo bi indarkeria mota horietan, ez omen dago ezberdintasun asko, mutilek eta neskek berdin konsideratzen dute larritzat. Baina gero badaude beste indarkeria mota batzuk, agian emakumek larritzat jotzen dituztenak, baina gizonen kasuan ez dituztenak hain larri. Edo, behintzat, portzentaiak orduan mehatxuak egitea, sare sozialetan kontrolatzea bikotekidea, erabakik hartzen ez ustea, mespretxukitea, iraintzea, horiek ez direla hain larritzat jotzen gizonezkoen kasuan. Eta, nik hemen, hori, nabarmentzea ere, gazteen kasuan, indarkeria matxista ez dela espazio fisikora mugatzen, lehen esan dezu alazne. Hemen ja gehitzen zaigu espazio digitalak sartzen direla, kasu honetan ja garrantzia handia hartzen duela eta kontutan hartu beharreko espazio bat bezala dela, espazio fisiko hori, indarkeria ematen dela leku askotan, baina gazteen kasuan espazio digitala. Eta gero ere, badirudi, galdeketan eta ikerketetan, ia 100% da hobetez, ontzat edo babesa ematen zaie sexu bereko pertsonen arteko harremanei eta baita sexu aldaketari ere. Baina gero nik ez dakit oize puntuaino, berez ikerketan, galdeketan, ia 187,7, 2020an ateratako datua da, babesa ematen zietela, bai sexu bereko pertsonen arteko harremanei eta sexu aldaketen, baina gero nik ez dakit hori praktikan ze puntuaino dan horrela, Orduan, hola nik garrantzitsu edo irutu zaizkiten datu batzuk eta hoi, nik datu hoikin aldaketak azkeneko 10-15 urtetan aldaketak eman diala, baino hori, ikusten dela kontzientzia handigo dela, sentsibilizazioan landu dela, baino oraindikan jarraitzen dula sexismoak, jarraitzen du indarkeria matxista kasu kopuruak nabarmenak dira, harremanen, boterea, ematen dien botere harremanak, gazten kasuan, maitasun erromantekoaren eragina ere, oindiken, bazte konsideratzen duten, larri eta zerrez hor ikusten da, oindikan daudela hor, esan daitekela oindiken ez gehala, berdintasunen, eta hori, guk
ikusten dela, ez, urtetan, heziketa bat jaso deu, helduok, eta hori, ez, transmititzen deu, hori trasladatzen deu, eta hori egun batetik enbesteare, ez dela horrekin haustea zaila, eta hori, lehen komentatu detena, guk egoera guzti hauek ikusita, ikusi gendun beharra, eta aukera ere, baliabideak eta ere euki genitulako, berdintasun sailekin, elkarlanen aitzeko, eta komentatu detena, gauza hauek, alik eta gu nerabekin gehien bat, baina ikusten nahi gea ere, txikiago baldin badare, lanketa horiek alik eta azkarren astea beharrezkoa dela, ez? Oso, no? Ados, mire, komentatzea, galdera. Guri bueno, nahi iruditzen zait oso interesgarria eta gainea iruditu zait hiruen artean hainbat gai aman komunean planteatu dituzutela, osea, batetik iruditzen zaitez, argi utzi dezutela, aurrera pauso handiak eman diala, urteetan asko aldatu dela berdintasunarekiko, emakume eta gizonen egoera, baita ere Donostian, nola ez, baina oraindik ere ikusten ditugula hainbat eremuetan diskriminazioak, oraindik ere parekidetasun hori ez dugula lortu, eta ze importantea da askotan informazio hori edukitzea, ez? Hau da, esan dezute, ikerketak, datuak behar ditugu, ze askotan ematen du aurrera pauso hori egin degula, ja lortu degula berdintasun bat, ja, jendarte eredu egoki batean gaudela, baina gero pixkat hasten ganean ikusten datuak ikusten dugu ez dela horrela. Eta ez hori bakarrik, gaina datu batzuk nahiko larriak direla, ez? Eta hiruek, uste, argita garbi azpimarratu duzutela indarkeria badidala eremu oso gogorra, diskriminatzailea eta berdintasuna lortzeko oztopoetariko handi bat. Hemen daukagu atzean Donostia 2030 jartzen duen hori, zer egin dezakegu denbora guzti honetan indarkeriarekiko adibidez, eremu hau hobetzeko, nik uste, pixkat hasi izate esatenek, ezi baitasun eredua ere zein dan, gazteengan, pandemiak ere ze eragina hodikui duen, lanaren banaketa ze eragina duen ere indarkerian, baina, ze pausotxo eman ditzazkegu, errealak, hori hobetzeko, behintzat indarkeria desagertarazteko bide horretan. Nola ikusten zute, alezne, zu nahi badin baduzu hasi? Bai, ados. Irudikatzen baldin hori egiten baldin badugu, hasi beharko ginateke jada eszenario horretan lantzen, ez da? Beraz, plangintza serio bat beharko genuke 2030-erako bista horretan, ez? Claro, estrategia hori egiteko guk hemen azpimarratu ditugu eta zuk oso ondo laburbildu dituzu hainbat datu eta informazio garrantzitsu, baina eske horiei kasu egin beharko diegu, ez da? Ezin dena eginda, adibidez, Juana Arangurenek oso ondo azpimarratu du, nola murrizketak egon diren, adibidez, berdintasun arloan aritzen diren hainbat proiektu eta politika sozialetan murrizketa horiek egon diren, beraz nola lortuko dugu, adibidez, indarkeria matxistaren inguruko sensibilizazio kanpainak egiten
125, adibidez edo 120, zakitzen izan duen portzentaia zehatza, murrizten baldin badute, adibidez emakumeen etxean, eta ez, emakumeen etxek egiten dituen hainbat proiektuetan, edo berdintasun sailean, eta bar, ez? Orduan, klaro, izan beharko ginateke nahiko koherenteak hor, eta politikoki seriotasun batekin hartu, bai? Estrategia sendo bat egiten baldin badugu, estrategia hori baliabidez elikatu behar dugu, bai? Oso polita geratu daiteke estrategia bat egitea, baina gero benetan baliabideak eman behar ditugu. Horrez esan nahi du presupuestoa, esan nahi du, bai, ahalbidetzea, bestelako materialak eta benetan helburu horretara ematea. Eta, klaro, orain pandemia izan dugu. Eta Joanak ere aipatu du, bai, egoera aldatu egin da, ikusten ari gara, nola bai, genero berdintasunean baita ere, inkluso atzeraka, ez, egiten ari gara, eta urteetan lortu izan ditugun aurrera pausu asko, berriz ere atzera, eta lan asko kostatuko da berriz geunden puntu horretara ailegatzen, ez? Adibidez, lan merkatuan, argi eta garbi, eszedentziak, lana galdu, bai, eskolak itxi ziren, eta bar, eske horriek ondorioa ari da. Beraz, pandemiak utziko duen egoera hori kontuan hartu beharko dugu 2030ko eszenario hori irudikatzen dugunean. Ez da, orduan, nik esango nuke, batez ere, uste, 3-4 elementu aipatu ditu dela, bai, estrategia, plangintza serioa, urteetan berdina izaten dena, eta baliabideak ematea. Bai, estrategia horri, estrategia baliabiderik gabe ezin izango da gauzatu. Eta azkenik, pandemiako egoera kontuan hartu eta hortik abiatu beharko gara etorkizunerako plan horiek gauzatzean. Hori esango nuke, bai. Berdintasun politikak egoteko, mugimendu feminista garrantzitsu bat behar dugu, eta ondo antolatuta egon behar du. Hori hasteko, eta gero, erakunden aldetik, uste dut, baita ere, alaznek esaten duenaren harira, funtsezkoak direla, irupeak politika publikoak, berdintasun politikak aurrera ematea, ebaluatzea politika horiek ikusteko zeretan egin den aurrera, ze bestela planak ez daitezela paripeutxa izan, egitazkoak izan daitezela. Eta horretarako politikak behar dira, langileak behar dira, espezialistak direnak arlo guztietan, eta baita ere politikak bultzatuko dituztenak, eta gero aurrekontu handiagoak dira, noski. Ze gaur egungo aurrekontuekin, nekez, bultzatu daitezke politika publikoak nik 3P horietan oinarrituko nuke kontua. Nik, beraiek esandakoa bai, eta hor hezkuntza da ezinbestekoa, ez? Bai hezkuntza formaletiken eta bai hezkuntza ez formaletiken itendan lan guztia. Eta hor hori jarraikortasun bati garrantzi ematea eta hor apostu egin ahal izatea, ez? Eta hor, pues claro, ez dakit, gure kasuan, ez dakit, gazteritikan, gure zerbitzuek, haurtxokoak eta gaztelekuak eta gazte zentroak, kontadoresekoak ezinbestekoak dira, ez? Hor bertan ez hitzaile egiten duten lana zentzu hortan, hortarako formatu behar dituzu, ez? Gu ere, ez? Formazio behar da, eguneratu behar da, ez? Errealidadeak aldatzen dihoazte, beharrak aldatzen dihoazte, baina hor jarraikortasun bat eta lan bat behar da, ez? Detekzioan, ez dakit, oso, ez dakit, hori, iruditzen zait oso importantea, ez dakit, gazteen kasuan eta ahalik eta azkarren, ez, kritikotasuna lantzea, baina baita askotan etzeala bakarrik orgeatu behar, ez dakit, erakutsi behar dituzu alternatibak edo eredu berriak eta hau ez da egokie, baina azaldu behar da, ez, beste mutil izateko beste era batzuk edo, ez dakit, beste alternatiba batzuk.
Ez, azkenen, nola izan, ez? Eredu sexista batetiken kanpo, gaur egun gazte, mutil edo neska, ez? Baina beste, orduan ez dakit, nik horri ikusten deu beharra, ez? Esan dizuedan partida honekin eukideun aukera horrekin, lau urte da mazkiu jardunaldi bat antolatzen indarkeria matxistaren inguruan, nera bezaroan konkretuki zentratuta, eta hor beharra hundie ikusten da, ez? Irakasleek, zitzaile aldetik, eta egoera ezberdinen aurrean, nola jokatu eta nola... Eta hori, ez dela nahikoa, ikusten da, konstiente dia eta egoera larrie da, baina eman behar zaizkie beste irtenbide batzuk, beste aukera batzuk, beste izateko beste era batzuk, ez dela gelditzen bakarrik konstiente izate hortan. Eta, bazkenen nahi hor, hezkuntza eziketatik, bai, familia, eziketa formala, hezkuntza ez formala, hor, baina, klaro, inbertitu behar da, eta hor berdia. Eta, islariei bebai. Fiskat herrigarria egin zait, azken urteotan Donostiako udaletxeak egin ditu genero ikuspegidun aurrekontuak, zenbait urratze eman ditu, urtero ateratzen dituzu txostenak, eta hori ikusten da, pixka bat, Juanak esaten zuen, 3P eta baita, zuek ere aipatu duzu aurrekontua. Baina iruditzen zait, orduan ikusita murrizketak egon dira azken urteotan horrelako ariketak ez duela asko, ekarpen handirik egiten politika publikoak zentratzeko eta benetan berdintasun politikak erdigunean jartzeko. Azken finean, honelako ariketak eta hausnarketak lortu nahi dutena da hori, berdintasuna eta genero zeharkakotasuna politika guztietan txertatzea eta politika espezifikoak zein zeharkakoak indarrean eta dirua, baliabide nahikorik ematea, baina ikusten dudanez, murrizketak egon dira, emakumen etxea ere, baliabideen aldetik nahiko makalda biltzala, gutxienez saturazio puntu batera beste leku bat behar duzuela, hori azken urteotan aldarrikatu duzue, orduan zergaitik dago horrelako kontraesana, zelan kokatzen dituzuen tresnak, eta errealitate honen arteko, zein da hemen, benetan arrazoia, aurrera ez joateko hain garrantzitsua baldin bada, guztiontzako. Ulertu da, galdera? Bai. Bale, eskerrik asko. Norbaitek erantzun nahi dio, edo komentatu nahi du? Juana. Nik ere esango nuke Donosti mailako zerbait izan daitekela, baina, orokortu dezakegu, orokorrean ez, baina bai daukagula orain eszenatoki bat, alde batetik eta komentatu. Uste hori daukagula gaur egungo erronka, ez? Eta batez ere neska gazteei asko tokatzen zaiela errealidade hori. Ze batetik badirudi, gauza asko lortu ditugula, eta martxoak 8an denak oso moreak jartzen gara, eta instituzioak batez ere, eta politikari asko ere, baina gero egunerokotasunean martxoak 8 pasatzen danean, eta martxoak 9 gaudenean ze pasatzen da, ez? Eta uste horretan, hor daukagula aldarrikapen gune, borroka gune eta kudeatzeko gune oso potente bat, ez? Ze diskriminazioa argi eta garbi dagoenean, eta oraindik ere, nik uste gaur egun eremu askotan ikusten dugula, aurre
daukagunean, igual ez, momentu batean erantzutea ere, bueno, ateatzen zaigu, baina hori diluitu egiten danean, diskurtso oso, bueno, uste zaildu egiten digula batzutan. Ez dakit, nola ikusten dezute zuek? Sí, yo estoy de acuerdo que... Hemen baina hori borondate politiko nahikorik, ze bezala aurrekontua txikia bada eta gaineran gehiago murrizten bada eta emakumeen etxea motor bat baldin bada berdintasun politiketan eta leku txiki bat baldin bada eta 10 urte daramagu aldarrikatzen beste leku bat behar dugula eta ez baldin badago modurik, bueno, ez dakit, uste dut makilak jartzen direla kurpilean, hau da, berdintasun Janak eta bai Joanak agian datu zehatz gehiago, bai, dituzuela bai emakumeen etxeei buruz. Esparru guztietan berdintasuna txertatu behar baldin badugu, horretarako beharko genuke, bai, ala bai, eta uste dut Mirenek hori aipatu du lehen, pertsona formatu bat genero arloan, bai mugikortasunean, bai etxebizitza arloan, bai gazterian, bai ez, norbait edo formatu barruan dagoen norbait, edo bestela hartu berdintasun teknikariak baita ere. Orduan horretan ere lana egiteko dago, eta horrek ere zerikusia dauka bai diruarekin, zein partida dauden, zeinbat postu sortzen diren, eta azkenean bai lehentasun politikoen araberakoa da. Kepa, komentatu nahi. Bai, 2030ko eszenarioan, bai planteatzen da azkenean, generoko berdintasuna hori nola, edo, bueno, lortzen dala, esango nuke, ez? 2030 urtean, ez? Nola iritsi dezakegu horrelako eszenarioa, ez? Eta bigarren galdera, ze papera dauka, edo daukate empoderamenduko politikak, ez? Ibilbide horretan, ez? No sé, bueno, no sé a quién te diriges. No sé. Bueno, utopia izango litzateke lortuko dugula. Nik uste dut garrantzitsuagoa dela mailakako aurrerapenak lortzea eta ez atzera egitea eta estankatzea. Ez dakit ze urtetan lortuko den berdintasun hori, baina 2030ean noski ez. Eta nola egin ditekeen aurrera? Bueno, ahalegin du gara bakoitza gure arloan edo gure esku hartzean pixka bat marraztu dugu ze auzi diren gure ustez garrantzitsuenak aurrerapen horiek lortzeko.
Indarkeria matxistaren identifikazioan, osea, ze askotan igual gauza asko oso evidenteak dira, baina gero badaude beste hainbat egoera edo hor, ez? Beran gelditzen janak ez dianak sikira identifikatzen indarkeria matxista bezala, orduan hor lanketa handia indarkeria egoera horiek identifikatzen, ez? Indarkeria besan detena, eman daiteke bikoten, familin, lanen, aixialdin, eskolan, espazio publikon, digitalen, gazten zean, orduan, hor, bizkat, sentsibilizazio hori eta identifikazio hori lantzen jutea, geho importantea iruditzen zait, nik guk egin ditugun lanketatik eta ateratako, garrantzitsua dela ere, neskak asko sentsibilizatzen eta oso involukratzen nahi die, baino nesken ahalduntze hortan, ez? Hori, beraiek identifikatzen jakin dezatela, garrantzia handia emate zaio autodefentsa ikastaroai, nerabe guztik egin beharko luketen ikastaro bat da. Eta hortik identifikatu indarkeria egoerak, ze egunero jasaten ditugu, orduan, hori identifikatzen jakin, eta jakin bakoitza gehala, ez? Horri aurre egiteko gai, eta hori indartzeko gai, eta, nesken alduntzean jarriko nuke esfortzua ere, eta gero asko, ezakit, beti igual fokoa jartzen dugu ere indarkerian, eta denbora guztin negatiboko ze hortan, ez? Eta nik ustez sustatu behar deula tratu honen tratu honean oinarritutako hezkuntza, ezakit, ikuspegi hortatik eta positibotik, lehen ez ditut komentatu eta nire lan mugimendu feministan ezagutza, ze askotan, ez dalako ezagutzen, eta da, simplemente, neska ez dana hori naiz ni, ez dakit. Eta askotan elkar ulertzea, ezagutzea, eta ezagutza hortatik, gero ere, ezinbestekoa iruditzen zait implikazioa. Ikusten ari garen klima politikoa bai, eta polarizazio eta ezakit nolabaiteko agian eskuinera joaten ari den tendentzia edo dinamikak ikusten ari gara eta mendik 9-10 urtetara, ezakit nola egongo garen, egia esan, agian mugimendu feministak eta instituzioetan konprometituta dagoen jendeari tokatuko zaigu nolabaiteko erresistentzia egitea, beti erresistentzia egiten baldin badugu, agian kontestu batean ailegatzen ari gara, non erresistentzia hori indartu beharko dugun, tendentzia politiko ezberdinak ikusten ditudalako nire ikuspegitik, dakit, Espainiako estatuan, Voxen sorrera ikusi dugu oso indartsu, Madrilen duela gutxi ez da, komunismo, libertaz, eta holako tendentzia horiek, bazkenean eztabaida baita ere eta dialogo horiek nire ikuspuntutik oztopatzen duten diskurtsoak direla, eta orduan horrek berdintasunari mesede handia ez diote egiten. Orduan instituzioetik nolabaiteko
babesa edo gehiago edo gutxiago edo minimoa baldin bada, nik uste dut hori bai baloratu beharko genukeela. Eta hemendik 9 urtera ikusiko dugu, ez? Nola gauden hori zure lehenengo galderari dagokionez gaian. Eta bigarren galderari dagokionez, alduntzearen paperari dagokionez, nire ikuspuntutik ere funtsezkoa da. Eta uste dut lehen Mirenek komentatu dituela datuak, orain agian salaketa gehiago daude. Salaketa gehiago daude indarkeria gehiago dagolako edo baita kontzientzia gehiago dagolako. Hori zaila da esaten, ez da? Ziurrenik agian, eske alduntze politikek eta adibidez autodefensa bestelako iniziatibek baita ere, azkenean emakumeak saretzen gaituzte eta alduntze kolektibo hori, individual eta kolektibo hori ere garrantzitsua da gero aurrera pausoak emateko. Orduan nik esango nuke guztiz ezinbestekoa dela eta bai horri nolabaiteko lehentasuna eman beharko geniokela. Bai, nik uste asko ematen ari zarete sortu behar ditugu, ez? Familia barruan, bai erakundetan, eta barrez. Bestetik ere, uste nahiko garbi gelditu dela, erakundeen borondate erreal bat behar dugula eta oraingoa ez dela nahikoa guretzat, eta ez dela nahikoa gaina jendarte parekide hori lortzeko, ez? Bestetik ere Juana esan dezu, eta iruditzen zait ere, importantea, antolakuntzari buruz, egia da, azken neska gazteen presentzia argi eta garbi ikusten ari gara, masiboki, neska gazteak antolatuta daude, eta antolatzen ari dira, eta ze importantea da hori motore hori izateko, ez? Eraldaketaren motore izateko, ez? Eta lotuta alduntzearekin, eta uste ezinbestekoa dela alduntzea, baino hori paraleloki edo behintzat oso elkarrekin uste dut gizonen eta mutilen desalduntze bat ere egon barra daukala. Ezin da gu askotan emakumeekin eta neska gazteekin tailerretan lantzen dugunean askotan konparatzen dugu, ez? Gu konparatzen balin neska gaztea batez ere igual, beraien birramonakin aldaketa izugarria da. Baina mutilak beraien birraitonekin konparatzen direnean, igual aldaketa ez da hain izugarria, ez? Orduan, nik uste emakumeok eta neskak aurrera guatzela aldaketa pila egala egiten, baina ez dakit neurri berdinean mutilak eta gizonak egiten ari diren. Eta hau, denon arteko gauza bat izan barra daukaz. Mutilek ez baldin badute desalduntze hori egiten nahiko zaila izango da. Zuk esan dezu menen, beraiek ere atzera pauso bat igual, gaina ez dut uste atzera pauso bat izango da beraientzat. Ez, hoi da. Positiboa dala ere beraientzat, baina privilegio emakumeengan asko zentratu garela eta beharrezkoa dela, gure beharrak oraindik ere erailtzen eta erasotzen eta bortxatzen gaituzten bitartean hor daude, baina eske bortxatzen gaituztenak gizonak dira. Eta hor ere lanketa uste dut oso handia dagola egiteko, ez? Eta hor ere fokoa jarri barra dagola. Daki zerbait gehiago, omaikidek, Gorka. Reflexio gisa, eta gehien bat ere, argi daukagu jo, instituzioetan gabiltzanok eta administrazioan aditegonok, berdintasun politiketan, gizarte politiketan, gehien bat ere deskargoa beti gertuen daukazun administrazioa datorrela, azkenean albideratzen. Baina ez da aurrekontuen aldetik albideratzen, alegia. Euskal Autonomia Erkidegoak dituen aurrekontu guztitatik zenbat bideratzen da udaletara benetazko politika horiek egiteko. Mentalidade hori ere bere ganatu behar dugu, teoriko.
Eta gero bestetik, Donostia 2030 hori begira, estrategikoki, estrategia bezala, gehien bat ere hiriak beharko luken, hiriko aurrekontu ze portzentaia beharko luke berdintasun politika horietara iristeko, alegia kuantifikatuta. Egiten da beste arloetan, ez? Estatu mailan ikusi dugu orain kanpaina bat, zientzia eta ikerketan inguruko estatuko aurrekontu orokorren 2% lortu beharko genuken hortan, ez? O lortu beharko litzaken hortan. Ez dakit, eta ja galdera, ona litzateken gehien bat ere, estrategia bezala esatea, hiriak berdintasun politika horren bidean, ez gerelako iritsiko, baino bidean, aurrekontua, hiriak daukan aurrekontuan zenbatekoa beharko luken, bernetan egiteko, kuantifikatu, ez zaigu iristen, ez zaigu iristen eta kentzen digute. Alde horretatik ere, ona dan, hortan sartzea eta gehien bat ere, lema gisa edo gehien bat ere, politikoki bere ganatzeko, hori transmititu behar du. Karrik asko. Komentatu nahi dezute? Buruz. Eta egiten ditugun politikak, mugikortasunera goazenean, askotan, batzutan behintzat, igual ez da aurrekontuaren asunto bat, baizik eta begiradaren asunto bat, ikuspegiaren asuntoa. Eta bi horiek komplementatu behar diela, bai, aurrekontua ere eskatuko dugu, baina begirada ere hor ezinbestekoa da, ez? Baina bai, datu hori ja hasi dira jartzen. Hitz egiten hasi dira, ja, bai. Dela borroka horretan, alduntze borroka horretan, ze gabezia dazkagun, nun kokatu behar gehan, orain komentatu duzu, ikuste dagoela, eta gizonek agian ez dira jartzen zenolako privilegioak dituzte. Orduan, hor beste hankabat dago, nik uste falta dela, eta gizonen nolabait lanketa bat egin behar dutela oso potentea, feminismoaren olatu horretan benetan sartu nahi badute, ez? Eske bestela, guk esaten dugu, kalean ibiltzeko lasai asko edo beldurra daukagu, baina hor gizonek privilegio hori agian ez dute ikusten, hau da lasai asko ibiltzea kaleetan. Hori alde batetik, eta bestatetik, pixka bat Donostia 2020an, ze puntuan egon
berdintasun bide horretan, ez? 2020 horretan zer niretzat hori, bueno, ze ditu bere etxe barruan, ez? Eta bueno, eta ja bukatzeko nik uste asko soldataren arrakala, eta nik uste hori dia oso violentzia simbolikoaz ere hitz egin beharko genukela, zeren benetan hori da mai azpian geratzen da zerbait, eta azeleratu egin beharko genukela guztion artean, ez? Ni esker. Beno, amaitzen joateko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi dezuten, itxiera mateko, edo ja, izen joan gaiteke. Bintzat gazteritik lanen jarraituko deula, zentzuan. Bai, eta nik uste jarraituko dugula lanean ideia asko dauzkagu, hori argi gelditu da, gauza asko egiteko, eta bide horretan jarraituko dugu, ez? Bai. Bai, nik agian ez dakit nola baiteko itxiera emateko edo, uste dute gai asko jorratu ditugula gaur, bai? Eta egian, estrategia egiterako momentu horretan, bai? Norbait formatua espezializatuta behar baldin dugu edo politikan aritzen diren pertsonek edo unibertsitatean eta beste arloetan beldur hori kentzeko joan dakiten pertsonen gana, informatu, komentatu ditugun gai horietan eta saiatu komentatu dugun ikuspegi edo genero dimentsio hori benetan txertatzen, eta horrela nik uste dut aurrera pausu handiak emango ditugula. Bai, ala ez, gehitu inbar dizu, zehaztu intzait lehen esatea, eta ere amaiera bezala iruditzen zait. Hitz egin dugu ze importantea da eta neska gazteen antolakuntzari buruz, eta kasu honetan hori adituei ere, generoan adituan, formakuntza, sensibilizazioa, eta baita ere esango nuke emakumei eta neskei eta neska gaztei entzun. Oraindik ere, eta geroz eta ahotsa ozenagoa da, eta hor dago, baina batzutan ez instituzioak, ez jendarteak ez dute entzuten, ez? Eta horrekin amaitu nahiko nuke, emakume eta neskei entzutea. Eta azken aukera, bestela, itxi ingo dugu mai ingurua. Listo? Bueno, mila esker, denoi, eta